Xumai, gau eskolako erakaslea zira, eta Maialen ikaslea. Xumai, gutun anonimoa errezebitu duzu, eta hartan diren hutseri esker, Maialenek idatzia duela asmatu duzu. Haren gana zoaz gutuna eskutan. Xumai erakaslea hasita, hiruna bertsu 8 tipian. Zure gutun hori zen, berrikuntzen mugan, alakorik ez dut nik jasotzen ohituran, nahi zurea dela asmatua dudan. Zer kontatzen didazun horixe dut dudan, zer kontatzen didazun horixe dut dudan. Irakasleak deituz, nator berehala, esplikatuko dizut, nik guztia ala, gutun horretan argi dagoen bezala, soilik esan nahi dizut maite zintudala, soilik esan nahi dizut maite zintudala. Ta horrei itzulika, horren beste asti, zer nahi zuen esplika, horrekin zehazki. Intentzioa behintzat, ez zegoen gaizki. Baina duda gelditu zait oraindik beti, baina duda gelditu zait oraindik beti. Beraz irakaslea, zozoa da arrunt, nik maitasuna nuen bere klaseen truk, ta hurrengoan ongi uler dezazunzuk, bada espada frantsesez idatziko dizut, bada espada frantsesez idatziko dizut. Ez zaitela hortara iritsi laguna, zure esplikapena ongi dutentzuna, eta lehendik banuen nere erantzuna, ezantz euskara da zuk maite duzuna, ezantz euskara da zuk maite duzuna. Berriz ere ez duzu, zuk ulertu ezer, irakaslea beti ibiltzen da oker, esplikatuko dizut zer gertatzen dut zer, nik euskara maite dut baina zu